Perdonan izan naizela. Zeran, hauzekin ikusko dura aldaketa egitu izango da hemen Katalunian esan zen, ez? Bai, ja gertatu da aldaketa, bai. Zer gertatu da? Bantzen hemen, gertatu da. Deskolonizazio mentala, ja, gertatu da jendearen, bai. Jendea ohartu da, bere historia, nolako izan den, ze egoera bizi izan den Kataluniak, Espainia baita, jendea ohartu da, bi nazio diferente direla, eta menderakuntza bat egon dela, bata bestearen azpian dagoela, ohartu da, herri bat ez dela bere borondatez hartzen beste herri baten egiten, ez diola bere borondatez hizkuntzari uko egiten, hori dena dominazio prozesu baten ondorioz etortzen dela, ohartu da baita ere dominatzailea saiatzen dela bere okupazio hori modu baketsuan, izan dela zabaltzen eta pedagogia hori egiten duela. Ja, eman da auxitaria zerbait, jendearen ikusteko moduan. Eta ez dute, ez da imaginatzen, bizitza, bat duela 4-5 urte bizi ginen bezala. Deigarren zitzaidan, niri iruditzen zaidalako oraindik hemen Euskal Herrian aldaketa hori eman gabe bizi garela. Herri horren independentziaren kontra jendea egotea. Alegia, Japonia egingo bagenu inkesta bat, Japonen, inor ez litzateke aterako Japoneko independentziaren kontra, Japoniaren artean. Edo Norvegian egiten badu, Norvegian inor ez da egongo bere herriaren independentziaren kontra. Edo Alemania, Italia. Eta hemen, berriz Euskal Herrian, jende pila dago bere herriaren independentziaren kontra. Horre berak adierazten du, gure egoera zein. Ni pixka, gauza hauek eragin da eta bultzatu eta pixka da nintzen aztertzen, ez da zergatik gauden horrela, eta zer gertatzen den. Eta, hasi nintzen, horako gauzak ulertzeko, herri batek eduki behar ditu hiru oinarri edo bere burua ulertu nahi baldin badu behintzat, bere burua maitatu nahi badu, eta zer esanik ez, askatu nahi badu, eduki behar ditu hiru oinarri edo, ezinbestekoa direnak. Bata da, historia oso ondo jakitea bere herriaren, historia eta bere ikuspuntutik eta bere interesaren araberako historia. Beste oinarri bat, oinarrizko zutabe bat, da diagnostiko ona egitea zure egoerari buruz. Diagnostikoak balio du errealitatea nolakoa den jakiteko eta zehazteko ongi. Ez baizu errealitatea ongi detektatzen, ez bauzu ondo ezagutzen, aurra daukazun egoera, aurra dauzkazun agente politikoak, zeintzu diren, zertara zen, eta gero, okerrak ateratzen dira. Adibidez, historiarekin eta diagnostikoarekin lotutako ideiak gure artean asko egitzen direnak, da zutabetan asko ikusten direnak, bizpailu esateko bata da, euskaldunok banderizoak garela, banderizoak omen gara, eta egoskorra gara, eta inoiz ez dugu akordori lortzen gure artean, eta beti asarre gabiltza gure artean, eta bar. Historia pixka bat jakinezkeo, ideia hau desaktibatza oso erraza da. Euskaldunok, duela 1100 urte, sortu genuen, batu ginen, gai izan ginen, batzeko erresuma baten babesean, Nafarroko erresumaren baitan, eta antolakuntza politiko bat eman ginen, gure lurraldeari, gure mugak ezarri genituen, gure erakundeak, zerga sistemak, harremanak genituen, Europako beste erresuma batzuekin, eta harreman diplomatiko normalak, alegia horrek esan nahi du, erresuma hura etzela gauza arraro bat izan, bezik eta onartua eta errekonozitua zegoela Europako beste erresumen aldetik, Vatikanon ere genituen enbaixadoreak, ezta? Hori antolatu genuen eta mende asko iraun zituen antolakuntza horrek. Eta honek garamatza estrategia, hori estrategia. Estrategia da, historia baldin bada, errealitate honetara nola iritsi garen erakusten digun artea edo jakintzaren alorra, eta diagnostikoa baldin bada, errealitatea. Ondo ezagutzen, laguntzen digun lupa hori, estrategia da, errealitatea nola gainditu, erakusten digu, politikaren alor garrantzitsu bat. Estrategiaren baitan, dena da posible, estrategiarik gabe ezer ez da
posible, estrategia. Estrategia egiteko behar dira, estrategak. Eduki behar dira. Eta, hiru zutabe hauek balio dute antolatzeko, nik esan bestak hiru bertute pixatitz judio-kristaua da, ez zaik gustatzen hori. Hiru bertute edo kudeatzeko balio dute. Eta hiru bertute horiek dira maitasuna, indarra eta adimena. Maitasuna da, herri batek, behar duena bere burua maitatu horru, berri batzu asko maite dute bere burua. Eta nola estatu bat daukaten normaltzat ikusten da maitasun hori. Gero indarra, maitasun horri forma gartzaio eta formulazio soziopolitiko bat, eta indarra behar da horretarako kohesioa. Gero, adimena da hirugarren osagaia, erretek behar duena, maitasuna, indarra eta adimena. Adimenak agintzen ditu, orain, esan dizkizudan gauza guzti hauek.